bete beteko da aurki Hego Euskal Herriko pentsiodunak mobilizatzen hasi zirenetik. Urte horren karietara pentsiodunen elkartetako kideak bildu ditu Jon Fernandez Berriako kazetariak mahai baten bueltan. Besteak beste, orain arteko lorpenak eta etorkizuneko erronkak izan dituzte izpide. Guretzako oso importantea izan dena da emakumeak kaleratzea. Zenbat emakumeak zeuden bere egoeran etxean, ez ziren ausartzen, batez ere igual lotxan gatik ere, ez? Soldata txikila ez eukitzea, askotan, kulpatzen zea, esaten zedezu ba, zergatik genik ez dut irabazten zenarran hainbeste, obesten hainbeste. Orduan ikusi direla, ez diala bat bakarrik, ez beraiek bakarrik, zenbat emakume egora berdina bizi diala. Orduan, etxetik ateratzea eta beste emakumearekin harremanetan jartzea, beraientzako, bere estimantzako oso importantea izan da. Lortu duguna da, IPC mantentzea, eta baina ondiokan gauza asko falta dire. Gu nahi dugunara, IPC-a blindatzea. Eta gero, lortu guna, jente asko mobilizatzea. Guk ondan da urte bete, mobilizatzen ginean 150, 200 jente. Da, oso pozik gelditu ginean, juntzan urtarrilaren 31an, hori karta hori buruz, jentea mobilizatu egin zan jente asko. Da, asmoa daukagu, urte hau zelebratzeko, geu bialduko dugutzau karta hori ministrai, zelan gure eskabideak kontuan hartzeko. Hasieratik oso, batez ere Bilbo mailan, oso erakunde ezberdinak geundela, oso ezberdinak. 8-10 erakunde ezberdin geunden, horre elkartu ginen, batean, eta gainera bakoitza zetorren mundu batetik, bai ideologikoki, bai beste arlo askotan. Eta hor nik uste ez dakit nola baiteko indar berezi bat egin genuen eta lortu genuen amankomunean esate baterako gutxiengo batzuk adostea. Eta ez hori bakarri baizik eta metodologikoki ere sistema bat erabaki genuen asanbladak egitea eta asanblada horiek egiterakoan nik uste dut hor asko ikasi dugula. Asko ikasi dugu, akatza handiak izan ditugu, zalantzarik gabe, baina guk ez dugu, ez diogu utzi sistema horri, metodologia horri, ez dugu alde batera utzi eta horrekin jarraitzen dugu. Hau da, konsensus hartzen ditugu gauzak. Hori izan da, urratzetariko importante bat. Honekaren sortze hori, berori da, beste bari berori da, pausu handi bat. Eta hor helburuak dira pentsionistak eta feministak garen emakumeak eta batzea. Sortu de Euskal Herri mailako referente bat izateko asmoaz. Hor gure dana da batez ere indarkeri matxista, pobrezia, bakardadea eta hor dauden problematika berezitu asko hori kaleratzea. Eta horrek landutia eta publiko egitea. Baita be, esate baterako falta diren baliabide publiko eta zailtasuna eta baliabide publikotara eta horiek eskuratzeko eta horre be, informazioari zabaltzea antraskoen artean. Izugarri da emakumeok batzean garenean zenbete aportazioa eta zer dagoen, ze aberastasun dagoen hor. Ideiatan, aportazioetan, lan egiteko gogoan eta bar. Eta horregaz, horrein godu, hori guzti hori oin garatu beharko da, eta hor jarraituko dugu lanean. Nafarroako herriara intzatze, pensiodunen perfila da soziopolitiko oso desberdina. Anten gaude, lortu dugulako hori, ateratzea, perfila, gure jendea mugitzea, baina astelenero elkartzen garen, irureun persona edo lako zer bai. Egiten dugu Iruinan, egiten dugu eta fall, baina Arsasun, Lizarran eta Beran. Eta hori, Eta jarraitzeko asmoarik. Jarraitzeko asmoarik. Bai, ikusten dugula inerziatik ateratzeko eta ez errepikatzeko programa berdina eta
esate baterako manifestazioak egiten badugu astelenero, ba, beste ekintza mota egiteko, pixkat jendea ez aspertzeko. Gure asmoa da, bueno, buru belarri hor jarraitzea. Eta aurrera begira, ba, jendea gure ikustu dut ilusionatuta dago. Orain ikusten ari gara, salto ez dakit kualitatibo bat ematen ari dela jendea, herrietatik bereziki, eh? Eta da, beraiek proposatzen ari dira beste, eba, beste urratz berri batzuk, presio bide batzuk berriak ere ezartzea, kontutan hemen aipatu den bezala, ez, hauteskundeak hor datoz, onerako eta txarrerako, porque alde batetik ba, bai izango da aukera handi bat hor presio berezia egiteko, beste alde batetik gu ere kokatuko gaitu, zegu ideologikoki marketu eta gaude denok, ordan ere hor sortuko dira eztabaida berriak, bueno, hori ere beste erronka bat izango da, baina horren aurrean guk uste dut erronka orokor bat bezala aurtzen dugula eta jendea animatuta dago.